Bere inguruan arrotz, arraro munduarekin eta bere buruarekin. Horrela sentitzen da gaurko liburuaren protagonista. Uxue Apaolazaren 9 ipuinen kontalaria, normaltasunetik urrun bizi da. Aldakor eta kontraesan ez beteta, bihurguneko nasan. Guri behintzat, ziurtasunez beteriko begirada bat baino erakargarriagoa iruditu zaigu. Uxue, nola egin behar da narrazio bilduma bateko ipuinetan tentsioa mantentzeko? Tentsioa lortzen duzu edo eratzen duzu berridatzi eta berridazten, eta pentsatzen badala insinuazioen eta informazioa gordetzearen arteko oreka bat lortzea, ez da oreka erresa. Hortako asko balio du batzutan kanpo begirada batek ere, esateko ea informazio gehiegi edo gutxiegi ematen ari zaren, zezu batzutan ez zara gai jakiteko gehiegi esplikatu duzun edo gutxiegi, eta tentsioak zerikusi asko dauka ez esatearekin. Arabako Foru Aldundiaren Ignacio Aldekoa beka saria irabazi zenuen liburu hau idazteko. Gauzak aldatuko ziren denbora guzti honetan, zer nabarmenduko zenuke horretatik? Bai, aurkezten dezunetik ateratzen danea, bai, gainera liburua bekagatik sortu zen, argitaratzeko pausua horregatik eman nuen, banekin lan aukiko nuen edo ez, eta beka eskatu nuen lagun batek bidalita, Ibonek, erotruko nena, eta hortik hasi zen liburu eraikitzen, aurkezten dezunetik ateratzen dena da fintzen lan bat, da ipuinak izatea efikazagoak, ba, tensio hori, estetika hori lantzea, da, erritmoak eta bai. Aldatu zen horretan ere izenburua da aldatu zen gauzetako bat? Ez, izenburutako oso txarra naiz, baina hontan aspaldi esaten nuen Madrilen ere idatziko nuke liburua bihurguneko nasa izenburuarekin, ze metroan egunero entzuten nuen esaldi bat zen, gaztelania, atención, estación en curva, eta juten ginean hori langile piloa, gehienak emakumea, gainera goizeko 6:30 eta ematen zuen eguna hasi aurreko advertentzia bat edo hartarazpen bat bihurguneko nasa kontuz. Zutabegintzan eskarmentua duzu idatzizkoan eta orain Euskadi Irratiko Faktorian, horre guztiak eragina du zure lan literarioan? Pentsatzen dut idazteak laguntzen duela idazteko, edo zein gauza idatzita ere, baina bi eremu oso desberdin dira. Zutabe gintzan edo ez daukazu olako askatasuna, izan behar duzu askoz kontenituagoa, kontu askoz handiagoz hili behar duzu, literatura askoz espazioa askeagoa da, eta askoz aukera handiagoak ematen dizkizu. Bai. Ez ditut ikusten eremu berean, literatura eta bestea. Oso gertuko zaizun pertsona etorriko da elkarrizketaren ondarrera, nor? Ba, Ibone Gaina izango da. Lehenengo, hori, nire literatur bizitzan eragina handiko pertsona dalako, irakurle moduan eta idazle moduan ere bai. Ni naiz nire idatziak banatzen ibiltzen den, eta koa, lotxa handia ematen dit, baina berak ematen dit konfiantza horreterako, bera da bat. Literaturaz izugarri daki, baina batez ere nire oso laguna duela urte pilo bat, mamala urte nituenetik edo izango da nire harreman luzenetakoa, familiatik kanpo. Pauso bat bestearen aurrean jartzen, horretan ari nintzen bilerarantz. Erraz ikus zitekeen begiratze hutsarekin oinez nindoala normal. Berez ordea hasia nintzen buru barruan urratsak atzerantz ematen, gauerantz. Oerantz. Uxue, hamarkada joan da literatur lan honen aurrekoa plazaratu zenuenetik. Ordutik honainokoak dira narrazio bilduma hau osatzen duten ipuinak. Denboraren joana antzematen da? Ipuinetan behaietan gerora irakurri ditudanean edo biltzen ibili naizenean, bai nabaritzen da momentu bakoitzean ze kezka neukan eta ez irakurtzen ari nintzen, seguraski, bai,
bueno, idazteko modua aldatzen doa, zu aldatzen zaren einean, azten zoaz literarioki eta pertsonalki ere, pentsatzen du. Bai. 10 urte horietan bizitzak markatzen du idazteko erritmoa, alegia norberaren bizimoduak eragina du? Bai, bai, noski. Idazteko baino argitaratzeko agian. Idatzi beti egiten dut, baina normalean ez daukazu denbora argitaratzeak eskatzen duen, edo, bueno, donik ez dauka denbora argitaratzeak eskatzen duen lanketa hori guztia egiteko. Eta agian ipuinerako joera ere azaltzen, egin batean ez guztiz, baina horrekin ipuina eramateko asko zerrexagoa da, edo berriro itzultzeko asko zerrexagoa novela bat baina. Bai. Ipuin guztietako pertsonaia da Lur, Madrilen bizi den emakume euskalduna da. Horrek ez du esan nahi beti pertsonaia nagusia denik. Alde horretatik ikuspegi ezberdinetatik lantzeko ariketa izan da. Bai, hasiera-hasieran bazeuden ipui batzuk beste ahots batzutatik, baina gutxi, baina gero hori liburua osatu nuenean edo ekarri nituen Lurren ahotsera, baina baneukan beldur hori, pixka bat ea monotonoa izango zen. Hori, saiatu naiz beste ikuspegi batzuk bilatzen, bera beti ez protagonista izaten, baina hala ere esango nuke agertzen diren ikuspegi guztiak daudela klase ertainean, mendebaldeko hiri batean, denak txuriak dira, daudela antzekotasun batzuk ere ematen dituan beste ikuspegi horietan. Bai. Frustrazioa da narrazio bilduma honetako gaietako bat, gure bizimoduaren gaitza da, ifrentzua, adierazle? Gero, ez dakit gure bizimoduaren, Lurren bai. Frustrazioa eta arroztasuna, bai, gizarteak eskatzen diona, berak sinisten duena, berak ahalduena, talka horretan sortzen den frustrazioa, bizitzeko frustrazioa, egoteko ezintasuna edo funtzionatzeko ezintasuna, bai. Ez dakit gure gizartearena den Lurrena, bai, eta pentsatzen dut jende gehiago nirena, ere bai, nire alde hori askatzeko ere balio dit Lurrek. Bai. Barregarri geratzea da ondorioztatu daiteken beste gaietako bat, oraindik ere oso barneratuta dugun egoera alda hori. Bai, bueno, oraindik beti pentsatzen araua puskatzen duena edo barregarri gelditzen da segun non egiten duen. Bueno, esan izan dut, ekintza epiko bat ridikulua izan daiteke testu inguruaren arabera. Kontua arrisku moduan bizi duguna ridikulua dela eta erridikulua erresago egiten duela jende mota batek, pertsona zar batek, lodi batek, emakume batek, homosexual batek, araua edo arrakastaren sistema honen arrakastaren araua betetzen duenak, baina eta puntu hori interesatzen zait, ekintza bera publikoaren arabera zer bihurtzen den. Barregarritasunaz gain, erruduntasun, errugabetasun binomioaz hitz egiten duzu liburuan, kristau heziketaren eragina oraindik handia da, edo indarrek geratzen ari dela uste duzu? Ez bada, morala gara bakarrik jainkoa falta zaigula, eta jainko, orduan ez daukagu barkatuko gaituen inor. Eta erruduntasunarena liburuan ere badago, gure ahultasunean bertan, gure sinismenak edo gure ideologiak edo gure ideiak aurrera eraman ezinak sistema edo ingurua arrotza zaienean sortzen ditu arazo moralak edo konflikto moralak eta horietan arakatzea gustatzen zait ipuinen bidez. Botere harremanez eta kontraesenez hausnartzeko egin duzun ariketa honetan zerbait kirrinka egin aldizu? Ipuinak kirrinketatik sortzen zaizkit, hortik eraikitzen dira ipuinak. Eta horregatik interesatzen zait ipuina ere, anekdota gutxian gera daitekeen gertaera ez gauz bat edo, ipuinak ez daukate kronologia luzea, momentu nahiko motzak izaten dira. Nola batzutan gertaera gutx moduan edo ikusten ditugun gauzetan, erreparatzen badiozu, gurutzatzen dira kontraesan horiek, diskurso horiek, arna saundiagoko beste kontu batzuk. Bai. Ipuinak zalantzetatik ere eta kontraesanetatik sortzen dira. Kaixo, nire gomendioa ipuin bada, bere izenburua da Un niño muy raro. Autorea,
Ricardo Alcántara eta ilustratzailea Albert Asensio. Eta bueno, ipuin hau aukeratu dut duela gutxi erosi dut, ba, bere gaia oso interesgarria iruditzen zait, ba, bueno, eskoletan gertatzen den bazterketaren edo gai hori tratatzen du, ez? Eta bueno, nola hor bat bere sentsibilitatea edo sentsiblea denean edo pixkat ezberdina denean, ba, bueno, nola garatzen diren harreman horiek, ez? Gelan eta nola, ba, bueno, aurronek nola afrontatzen dituen edo aurre ematen dion egoera horri, eta interesgarria iruditzen zait. Ipuina, ba, errekurtso potentea izan daiteke eta errekurtso pedagogiko interesgarria, ba, gai hau tratatzeko. Testu simpleak erabiltzen dira eta ilustrazioak, ba, bueno, oso interesgarriak iruditzen zaizkit, ez? Oso elaboratuak eta interesgarriak, ze irudimenari ere espazioa, ez, ematen dio ipuinenek. Interesgarria da, ze horrela irakurleak ere, ba, bere nolabait ere historia hau ere osatu dezake. Eta, bueno, ba, niretzat oso evokadorea, ez, iruditzen zait. Bueno, gomendatzen dizuet, ipuinen munduan murgiltzea, ez? Ipuinei ere bere lekua ezartzea. Bederatzi dira narrazio bilduma osatzen duten ipuinak. Horiek ziren hasieratik asmoa hori izan edo bazterrean utzi behar izan dituzu batzuk? Claro, ipuinak idazten dituenean asmoa etzen liburu bat. Orduan aukeraketa izan da gero egindako gauza bat. Bueno, hori, beka baterako proiektu bat aurkeztuko dut. Ze aukeratuko dut daukadanetik edo zer sortuko dut horretarako? Bai, argitaratu gabe idazten duzun gehiena gelditzen da. Aukeratzen duzu argitaragarria izatera irits daitekeen ideia bat edo zirriborro bat. Bai. Idazlearentzat idaztea kontatu nahi duen zerbait azaltzea da, baina baita ariketa literarioa ere. Nola uztartzen dituzu bibiak? Zaila da, uste dute batera doa zela askotan. Ipuina jaiotzen denean daukazu irudi bat edo historiotxo bat edo zerbait ideia bat mugitu dizuna edo kontraesan bat sortu dizuna, baina nik uste ipuina bera sortzen dela berridazten ere. Ze berridazten zoazen enean ikusten dituzu hasieran hartu duzun edo impactatu zaituen edo mugitu zaituen horren aukerak zein diren. Eta aukera horietatik tiratzen duzu, orduan estetikak edukia sortzen du eta alderantziz. Uste dut bi gauzak elkarrelekatzen dutela. Bai. Literaturan dena da zilegi edo mugak daude, eta kasu horretan non ipitzen dituzu zeureak? Bale, ez dakit, lehenengo galderari erantzuten ez dakit uste dut, ez dakit zein diren literaturaren mugak. Balio dizulako literaturak literaturatik kanpoko mugasko hausteko. Nik mugak, bai, esan izan dut, nik asko kostatzen zaidala edo kostatuko litzeakela nire privilegioen biktima edo esan daitezken hoien mozorroa jartzea edo hoien ahotik hitz egitea. Nik normalean beti hitz egiten dut oso nire lekutik. Agian muga bat da eta egia da kostatzen dela ere basko mespresatzen duzun zerbaiten ahotxean jartzea, baina bueno, hori izan daiteke ariketa interesgarri bat, baina bestea nire privilegioen biktimez mozorrotzearena ostenoa izatera iritsi daitekela iruditzen zaite. Suentituko nintzakea hotxa osten edo aiko nintzatekela, nimu gauri badaukat. Bai. Fikzioaren bidez egiak esateko balio du literaturak, egongo dira irakurleak horren bila dabiltzanak, zer esigitzen diozuzuk literatur testu bati? Ba, ez dakit momentuaren arabera, irakurri gauza askoren gatik egin daiteke edo liburu batek eman dakizuke gauza batzuk mugituko dizute edukiaren aldetik, liburu batzuk geratzen zaizkizu egun asko hor bueltaka, mina egiten dizute, edo pozik jartzen zaituzte, beste batzuk plazer estetikoa ematen dizute, edo kontatzeko modu oso berezi bat, harritu egiten zaituzte. Estimulanteak dira, estimulantea izatea nahiko garrantzitsua izaten da, ez aspertzea. Baina ez da hori bakarrik, Liburu bakoitza gauza desberdinak ematen dizkizu, ez dut uste literatura gauza bakarra ematen duenik. Idazle bezala, ipuina hauetatik zein izan da estimulanteena? Ba, ez dakit, hasieran esango nuke, ba,
ezagut, lehenengo ipuña 20 euro, eta, baina horiek agian izan dira, hasieratik nahiko, bueno, ondo edo atera direnak, baina gero zailtasun handien eman didatenak, ba, manoletinak adibidez. Azkenean oso estimulanteak izan dira idazketaren aldetik, edo ba, berriro idatzi askotan, edo ikuspuntua asko aldatu zaien ipuinak eta estimulanteak izan dira alde horretatik. Gero irakurlearentzat ba ez dakit beste irizpide bat izango da. Baina idazle moduan askotan gehien kostatzen zaizkizunak dira erronka handienak zuretzat eta gehien estimulatzen zaituztenak. Exigentzia maila berdina erabiltzen duzu irakurlea zarenean eta idazten ari zarenean? Nahi zenuke zuri gehien gustatu zaizkizun edo mugitu zaituzten ipuñoien mailan idatzi. Orduan alde horretatik bai, baina kokapena oso desberdina. Irakurtzen ari naizenean eretzat ari dira, lasainago, luze jarritanago, idazten ari naizenean exigentzia aldatu egiten da, gainera da irakurle imaginario bat, gainera nik beti imaginatzen duen baino asko azkarragoa, orduan exigentzia maila beste mota batekoa da. Ez dakizulako idazten ari zaren hori oso zaila da baloratzea ze maila daukan edo nola iritsiko zaion irakurleari, orduan eta beste modu bateko exigentzia da. Ba, gustora ekarriko nuke hori Quebeceko autoktonoren baten eleberria. Azkeneko irakurri dutena izan da Kukum, Michel Jean autore inuarena. Ba, palategietan baditu dogei horita bost liburu kenduko ez nituzkenak, baina horietariko bat, orain dela gitzi irakurri dut hirugarren edo laugarren aldizta Van Goghen Kartas Ateo edo Teori Eskutitzak, eta oso ondo azaltzen du sortzaile baten bilakaera eta ikasketa bidea, ez beti erraza, batzutan baldintza latzetan, baina beti konbentzimendu handiz, fedea handiz. Banik ez nuke sekuelarik idatziko. Hori bai, ingo nuke transmedia deitzen dena, esan nahi dut genero saldatu. Nik adibidez Lili eta Biok komiki bihurtuko nuke. Edo behar bada antzerki, edo behar bada bideojoko, eta zalantzarik ez. Dirua banu, diru asko esan nahi dut. Ba, zinemara bihurtzeko novela bat iruditzen zait, serie bihurtu nahi ez bada. Badira eszenak, esperientzia solteak, historio batean parte hartzea eskatzen dutenak. Behin eta berriz gogora etortzen direnak izaten dira, baina eszena errepikatu guztiek ez dute historio bat eskatzen. Esate baterako, barnetegiko patioan ingresatu zen arratsaldekoa. Ibon Uxueri entzun diot esaten, liburu argitaratu aurretik irakurtzen uzten dienetako bat zarela, alde horretatik zer nabarmenduko zenuke orduan irakurritakoaz? Bueno, lehenengoa pixkat privilegio bat dela olako aukera hori eukitzea, ez? Eukitzea lagunak, lagunak izateaz aparte, gauza hauek egiten dituztenak, alegia literatura idatzi eta irakurtzeko aukera ematen dizutenak, ez? Eta prozesua ezagutzeko eta pixkat literaturaren tripak ezagutzeko aukera ematen dizutenak, ez? Ze aurkitu nuen, bueno, ia da ez nula, liburu osoa bapatean jaso, lehendik batzuk ezagutzen ditu, ordenetzen izan kolpeti jasotzako zerbait, eta nabarmenduko nuke, topatu nuela, ba, Uxueren lehenbiziko liburuan topatu nuen Uxue idazlea, eta liberean liburu hortakoa ez dan idazle bat, ez? Hau da, pasatu dira tartean ez dakit, hamar hamabost urte, ez? Orduan, ba, alde batetik identifikatzen nuen, ba, ipuin berri hauetan, umeek gezurra esaten dutenetik idatzi zuen idazle hura, baina beste leku batetik idazten zuela iritu zitzaidan, ez? Eta igual hori izan zen, ba, hasiera baten, ez? Hasierako impresio hortan, ba, gustatu zitzaidan impresioa. Eskerrak, ez? Baita, bai. Ez dela. Orduan Ibonek esandakoak eragina izan du zure idazketan? Bai, batez ere bukaerako prozesuan, bai, ipuin batzuk esan daiteke bera, Leire editora eta Itziar ere, aritu ziren hirurak, bai, oso garrantzitsuak izan dira. Ipuin batzuk, ba, manoletinak, esatzen duena beti, buelta osoa eman, edo finkoa ere, bai,
batez ere idazten duzunean batzutan ez zara konturatzen ulertzen den, idazten ari zarena, edo igual, bai, hori ulertzen den, edo nahiko garbi dagoen, eta kanpoko begirada hori oso beharrezkoa da, hau, edo tensioa sortzeko, edo zein horrelako proposamenak, bai, asko aldatu dute hasierako ipuina, bai. Bai, eta gero oso interesgarria da ikustea hori, ez, ba, ezagutu zuenean bersio bat eta beste bat, eta pentsatzen zuenean, eta nola, bururatu zaio hau begite, ez, igual zuk irakurle bezala ikusten zu, ba, hau igual ez nuke hola jarriko, baina ez dakizu esaten igual nola jarri, ez? Eta ikusten zu hor tartean ba berari, ez? Buruatzen zaizkiola gauzak eta sortzen ditula gauzak eta hor, ba nola tarte hortan ere sortzen dijoatzen gauza horiek. Bai, erronkak dira. Proposamenak edo hau egin dezakezu edo lortu dezakezu hau eta aberste batzuk, ez? Esan egon dira idea batzuk onak izango liratezkenak. Ba, ipuia bukatu dezakezu ez dakin nola. Jo, ba, igual hobea litzateke horrela, baina ez duztu zure burua ikusten gai, edo ez duztu, ostras, sartzen baldin nahi zontan jungo zait, dena. Denetatik, bai, prozesu hori niri asko gustatzen zait. Alde horretatik nola ikusi duzu prozesuaren amaiera? Prozesuaren amaiera, ba oso pozgarria, ez dakit, batzen nahi zuzet, bukaran, ez, komentatu genula, edo esan nizula, jo, ba, kriston libura izan da, ez, bitartean, claro, La luna da, eh? Prozesuan, ez, pixkate, saiatzen zehalako, esan, jo, ba, hau, hobetu, edo, hau, ez dakizte, eta batzutan igual, ba, ondo funtzionatzez duen horretan jartzen zea erreparatzen, ez, eta gero ia ikusten duzunean, ba, ez, ba, hobetutako bersioak eta jazkeneko bersioak, eta irakurtzen duzu ia irakurle, ez, beste gabe, ba, plazer, ez, eta kontuatzen zenean, jo, ba, ba, liburu, oso liburuen bat da, ez? Eta horrek ematen dizu guztan... Gainera, esaten duen kritika hori egiteko gaitasuna behar da baita ere, eh? Uste dut denek ez du gula balio, ni badakit esaten testua gustatzen zaian, edo ez? Edo esan ezakit, jo, ez doa ondo, baina agianen aiz gai, enintzake gai izango idazleari esateko faiatzen ari dena da parrafo honetan, ez dakiz ebak, edo ez, edo narratzaileak ezin duela ikuspegi horretan egon. Horretarako ere badago gaitasun bat, bagian kritikariak, edo irakurleak badaukana, eta idazleak batzutan ez. Sartu gara gelara eta ikusi dugu patzi zuen zarreta eta ilusio asko egin diogu eta gehan hori izan da gehen gustatu zaiguna. Egunon, eta mila esker aurten ere San Franciscora gonbidatzeagatik. Oso atsegina zait beti bezala ba, Bitxorirekin eta zuekin aritzea. Toki estimatua da Iruñeko eskola hau idazleak ikastetxeetan programan. Ekimena gero eta biziago dago. Aurten, guztira, 701 gela bisitatuko dituzte 80 idazlek ikasleekin berriketan aritzeko. Nondik sortzen dituzu ideiak eta pertsonaiak? Zenbat liburu egin dituzu? Zergatik hasi zinen liburuak idazten? Beitu, ba, txikitan mutiko potorla nintzen, eta gezki pasatzen nuen gimnasian adibidez, ezta? Eta nire penak edo idazten nituen eguneroko batean, diario batean, ezta? Zer gertatzen zitzaidan, zergatik pasatzen nuen gaizki. Orduan, idazten nuen askatzeko. Eta gomendatzen dizuet gainera, gaizki baldin bat zaudete, elefantea oso handia baldin bat daukazuen momentu batean, ba idaztea. Sekretuak idaztea, asko laguntzen du. Idazlea etortzea gure gana, ba, hauentzako eta neskamutilentzako xarma izugarria dauka. Lehenago prestatzen dugu, maitasunez, gustoz, goxoz. Nola aukeratzen dituzu marrazkilareak? Oso importantea da galdera hori. Hau da, zuk nola irudikatu dituzun pertsonai batzuk, eta gero marrazkilariak nola gauzatu dituen, ezta? Eta sintonia hori importantea da. Zein da zure zaletasuna idaztez eta erakurtzez apartez? Zuk idatzitako historiotan ze historiotakun biziko zinateke. Zergatik idazten duzu tinta berdearekin? Guretzat oso importantea da. Honek mugitu arazi egiten dituelako, ba, berez hil xamarrak diruditen letrak ez da. Nolabait ere Durango urte osora zabaltzen da. Ikastu urte osora zabaltzen da ekimen zorioneko honi esker.
batez ere idazten hasten zarenean eta hor zabiltzanean txokolatezko tarta baten antzekoa da prozesua. Oso ez dakizu zer gertatuko zaion protagonistari. Eskeman gauza bat pentsatu dezakezu eta gero beste bat idatzi. Egunero da desberdinak. Horrelako saioak esan duen bezala interesgarriak dira, oso aberatsgarriak, eta aurten jada 25 urte dira idazleak eskolara etortzen direnak. Orduan guztiok ateratzen gara zeozer eramaten dugu etxera. 25 urte pasatu ditugu, eguna gaira, egina kariburu, historia gozatzea baita gure helburu, gozabeldu entriga sentitu seguru, Rizmoriak irakurtzen asko ikasi dugu. Hau, da guk egindako liburu erraldoia. Hemen gure lana, argazkiak eta denon sinadurak daude. Espero dugu lan hau asko gozatzea eta oroitzapen onarekin etxera joatea. Oso, ba, ziur nago baietz, beti bezala eta urten bereziki, ez da? Arabiarrek esaten duten bezala, mila esker eta bat gehiago. Eta adiorik ez, eskerrik asko. Mila esker, Zer erakutsi dizu Ibonen ikuspegiak? Ibonen ikuspegiak, baina ez liburu honetan bakarrik nire literaturan Ibonen eragina oso handia da, ze ezagutzen dut oso gaztetatik, nire maitasun historio luzena da, 14-15 urtetatik. Eta liburu asko gomendatu dizkit, gainera berak asko daki literaturaz, ni baino panoramika egiten askoz gaitasuna handiagoa dauka ni baino, jakituria. Eta orduan, aholkuen bidez idazten dudanari komentarioak eginez modu askotan, dauka eragina Ibonek nire literatur munduan, idazle moduan, baina irakurle moduan ere bai. Ibon, aipatu dugu lur dela ipuin guztietan dagoen pertsonaia, zein da zure iritzia bere ahots narratiboari buruz? Ba... Bueno, nik uste dut, segurazki Uxueren literaturaren puntu fuertenetakoa hor dagoela, ez? Ikus puntuan eta ahotsean, ez? Zara, nola ikusten dituen lurrek gauzak, nola izendatzen dituen gauzak, ze hitz erabiltzen dituen errealitatea izendatzeko eta ikusteko, ez? Uste dut alde hortatik oso ikuspegi, ez dakit, unikoa dela, ez? Edo erabat originala. Eta bestalde gustatzen zaidan gauza bada, bai lur pertsonaia bat da, eta ahots bat da, baina esango nuke ahots horren barruan ahots pilo bat daudela, ez? Zau da, bera demora guztienari dela ingurukoekin, baina batez ere bere buruarekin izketan eta borrokan eta entzun dituen gauzekin edo ikusten dituen gauzekin, eta orduan ahots bakar bat izan arren, ahots asko direla ahots bakarrean, ez? Ez dakitola esaterik dago, baina iruditzen zait hor, bai, gustatzen zait personaje horren konplexutasuna, ez? Ahots horren barruan kapa asko daude, eta kapa batetik bestera mugitzen da, ez? Eta kapa batean behar bada da oso dramatikoa, bestean ironikoa eta aurrengoan ba humoretsua, ez? Eta uste dut kombinazio hori pertsonaia eta ahots bakarrean lortzea, ba nire ustez lurren eta bueno, lurren ezaugarrietako bat eta Uxueren merituetako bat, ez? Ke bizitza realean lauagoak edo lauagoak gara. Literaturak balio du horri konplexutasuna emateko. Konplexutasuna ordenatzeko, baina baita ere konplexutasuna emateko, sortzeko. Gogoan dut nire lehen agatxaldean, Eskualdunan egunkariaren Baionako bulegoetan. Kazetari izan nahi nuen. Ez nintzen eskoraz idazteko gai sentitzen, baina kazetari izan nahi nuen. Eta izatekotan, euskaraz. Idaztekotan, euskaraz. Bestela, ez zinezkoa. Gomidapena luzatu zidaten. Entsegu bat egiteko, labur batekin hasiko ginela. Eta azkenean, bi izan ziren. Bi berri labur idatzen nituen arratsalde horretan. Bi labur idazteko arratsalde oso bat behar izan nuen.
ezinean, alfabetizazio prozesu bururatu gabe batekin. Zilegitasun eskaz ikaragarri batekin, hortxe. Kazetaritzan formakuntza izpirik gabe gainera. Bost W-ak. Nork, zer, non, noiz, zergatik. Ea, labur bat. Zein luze izan zen labur hura. Itz bakoitza, esali bakoitza. Ulertuko ote da? Itz bakoitza, esali bakoitza. Nula idatzi. Frantseskeria bat ote da? Euskara batua ote da, idazten ari naizen hori? Denbora entzinatu ahala, labur horiek, zutabe, behekalde, nagusi, eta bai eta bi horrikoak ere bihurtu ziren. Ez dakitzen bat artikulu idatzi ditudan, 19 urtez. Arte horretan, egunkaria etxi ziguten. Arte horretan, berria sortu genuen. Arte horretan, biziak segitu zuen entzina, eta ni beti idazten eta idazten. Laster, nire egunerokoa izan zen hori. Entzun, notak hartu eta transkribitu, eskoratu, saiatu, gaizki egin. Biharamunetan, bezperan idatzi artikulua ezin berriz irakurriz gelditzen nintzen. Utsak aurkitzeko beldurrez. Beharrik hor zirela zuzentzaileak. Eta biharamunean berriz. Saiatu berriz eta aintzina segi. Gertatu da behin baino gehiagotan, usteko gogoa izatea, negarretan. Hainbeste lan, izerdi eta tripakumin, zertarako? Zenbat aliz ez naizen iratzari gauaren erdian, tampez. Izen bat gezki idatzi nuela, edo zerbait zehaztean antzi nuela. Eta paperean dena, betiko hor, ez zin aldatu. Gordinean zaila, baina aldi berean, sakonean, eder. Egunero idatzi, euskoraz idatzi, mundu bat idatzi. Esku zabalada euskora. Gehiago eman eta gehiago jaso. Eta gaur egun, nehoiz baino aberatsagoa senditzen naiz. Idazteak egin hau adibidez, irakurle. Uste dut normalki alderantzizkoa gertatzen dela. Irakurzale amurratuak direla idazle bihurtzen. Iduritzen zait ez dela agian sena ere ona edo. Idatzitik irakurketara pasatzea. Ez dakitxu zen, baina edozen isaz, horrela da nire kasuan. Segur dena da, idatziak nahuela alfabetizatu. Eta alfabetizaturik naiz irakurtzeari zinez lotu. Gazteago nintzela urrun nituen idazleak urbildu zaizkit. Sinonimoak biderkatuz nire gogoan, ahotz zenura etxekoago eginez. Eta alako batean jauzi egin dut literaturaren mundura. Hori eman dit ere euskarak. Eta alako batean estalgi bat bezala jantzi dut. Berotu naute liburuek, geruza bat, barne mundua babesteko, berotzeko. Memento gogo genetan ere, zorua minberatxo egia delarik ere, zorutik 10 cm gorago, lebitatzeko posibilitatea ematen dit idazteak, irakurtzeak. Uxue, idazle ikuspegitik, zein da literatur kritikaren balioa? Ba, lehen esan dudana, adibidez, nik uste dut literatur kritikoak badauzkala tresna batzuk nik ez dauzkadanak, nik sortzen dudana kokatzeko, baloratzeko, azaltzeko irakurleari. Bai, hori, zuk nik idazten dudanean, bai, idazten duzu zure kontraesana edo bestea plazaratzeko, baina literatura aukeratu duzu horretarako, ez duzu prentsan artikulu bat idatzi. Eta literaturak dauka historio bat, dauka tradizio bat edo asko, ikuspegi bat edo asko, esan dut egin daiteke kritika ikuspegi askotatik. Baina hori, zuk sortu duzu edo bota duzu zerbait plaza batera, eta nahi duzu zure liburua elkarrizketan ikusi, zuk irakurri dituzun, beste idazle edo tradizio horiekin, eta literatur kritikoa da esaten dizuna, edo esaten dutenetako bat, edo batzuk, zure liburuan non dagoen kokatuta, iritsi zaren, ez, eta horrelako gauzak, idazlea baino asko zehiago. Gidak dira, ez bakarrik irakurlearen zan, ikuste idazlearen zan, ere badirela.
lehen pertsonan bizi zituen egunkariaren sorrera eta itxiera, atxiloketa, torturak, epaiketa. Horren gaineko bizipenak eta gogoetak dira Juan Mari Torrealdaik utzi dizkigun azken ondareak. Asier Larretxeak oroimen ariketa egin du poema liburu berrian, samina eta gozoa era berean. Madrilen bizi den idazle honentzat euskaraz idaztea soilik etxera itzultzea da. Horrez gain, berriz elkartu da Baztango paisaiarekin. Bi ipuin berri, kuku emozio bilduman. Peru Magdalenak eta Mikel Balberdek Nazkari buruzko istorioa egin dute. Joseba Sarrionandia eta Irrimarra berriz, tristura zari dira. Literatura zer den esatea oso gauza zaila da. Hitzez beteta dagoen eremu bat izan arren, niri asko kostatzen zait hitzak aurkitzea. Askotan zaletasunen eremura eramaten dugu, ez? Ze gustatzen zaizu ba irakurtzea. Baina raro sentitzen naiz hori entzun edo esan izan dudanetan. Ez delako hori. Naiz hori ere izan daitekeen seguraski bai, eta zorgatik da hain konplexua eta hain zabala literaturaren mundua. Niretzat oso gaztetatik haurtzarotikia izan da egoteko leku bat. Batzutan repliegerako edo erretiradako leku bat. Baina orduan, susmatu gabe, batzutan, orduan hain magikoa zen mundura, ze beharrezkoa izango zen beste hemen honetan egon ahal izateko. Eman dizkit baita ere tresnak mundua begiratzeko, ikasteko, eta eman dizkit asko konplizeak. Eta uste dut, edo esango nuke, liburua idaztean, bihurguneko nasa idaztean, hori sortu nahi nuela. Norbaiten intimitate mentalean sartu, eta horko memoria literarioaren eta elkarrizketen mailan egongo den konplize bat.